碧海，一团火焰出水来，珊瑚树红春常在，风波浪里把花开。Inaya nice, Villancourt nice, Nimagi nice, Ani Katari nice. Guain bosko plabestuko dizkizuegu Aitor Lasai. Txinanbalako ibai luze eta handia, eta haren izena da ibai horia. Trailaralai da ibai horia, trailaralai da ibai horia. Baina beste bat bada han bertan egina, eta haren izena da ibai urdina. Trailaralai da ibai urdina, trailaralai da ibai urdina. Baitik atera eta goaz arrexira, baina nien hitzak joango gara erdira. Trailaralai joango gara erdira, trailaralai joango gara erdira. Bai egia da nire nekatuko nintzen, eta maratoia bazen geldituko azken. Trailaralai geldituko azken, trailaralai geldituko azken. Agur bukatu zaigu bertsoen denbora, babitzetan xanta txinatarrak gora. Trailaralai txinatarrak gora, trailaralai txinatarrak gora. Eren zurea lehen aldiz ikusi zenean, Himalaiak galdar egin zuen. Eren zurea dantzan hasi zen orduan, denak beldur zuen. Sei makiren gainetik saltoka hasi zen. Txinatar guztiek bere gana urbildu ziren. Denak harrituta geratu ziren. Orduan, urte berria zen, eta beraien animalia sakratua bezala hartu zuten. Eiraunkatua. Hauek ikaitean eta hori gabeizten, eta taitxi esplikatuko dugu. Taitxi arte martzial bada, eta lasaitzeko ere balio du. Taitxi mugimendu geldoa da, eta oreka mantendu behar da. Orain alta eta迎来这无奈感，云里Arrozalea txikia dilako akaso, ez? Bultza, ez?
bi parillita hauek, jaten dugunean kutsarakin, jaten dugu askoz kantidade gehiota. Eta dugu txinata nola oso zeak ziren, oso ongi zaintzen zuten eta oso sasun zuten. Atzetik zen bi parillak, atzetik nola pixkat. Ahora, hogeita praktikatu zuten. Aztu zaizu zurrupatzearena. Sobra entenditzen zirenean zoparta, pues, nola, gu bezala hora zurrupatzea irutzen ziren edukazio txanekoak gaizki ikusia zela. Eta horrein, erabiltzen dituzten kutsara txikitxo batzuk joan dena. 一束